Bueno, honetan eh, daukagu inekuazio sistema bat. Inekuazio sistema honetan daukagu lehenengo mailako inekuazio bat eta bigarren beste bat. Eh, hau da lehen igo duten eh asteketaren ariketa bat, bai? Pasen urteko asteketakoa eta ebazpenetan eh nikigotako ebazpenetan ere agertzen da lehenengo mailakoa ba, ekuazioa antzeko prozesua eginez ez ebazten. Hau da, e, x-ak bakandu, Bueno, metodo honetan, hori holan egiten bada, kontuten izan behar dugu, x bakantzerakoan, momentu baten, ba, inekuazio osoa, sati zenbaki negatibo bat egin behar badugu, eta hori batzutan gertatzen da, ba, inekuazioaren ikurra, txikiago do bardin, no handiago do bardin, hori egiterakoan aldatu egiten da. Bai? Txikiago bardin izan da, ba, handiago do bardin izatera pasaten da. Mm? Horri txik baten batek erabiltzen badau metodo hori, nahi komentatzen dutzat, pasatu beharrean zatitzen zenbaki negatibo bat bakantzeko e, ekisa, hau da, inekuazio osoa zati zenbaki negatibo bat egin beharrean, lehenengo, e, ekisak bestaldera pasa, olan positibo geratuko da bere koefizientea eta zatituko dugu zenbaki positibo batekin, beraz, erdiko ikurra o da inekuazioaren ikurra ez da aldatuko. Dena den, irgomendioa ez da egitea horren bitartez. Mm? Irgomendioa da egitea bigarren mailako inekuazioak egiten diren moduan, hau da. Hartu inekuazio osoa, modifikatuta talde batera pasa eta zeroaz konparatu. eta gero, berdin 0 egin, puntu hori marka zuzen errealean eta balioak emonez aukeratu zein tartedan e, horren soluzioa. Vale? Lehenengo inekuazio honetan, daukagu, ez, ez e, izindatzele bat. Hm? Mm? Bueno, ere desagertaraztea ez dago txarto. Eta bide batez dan alde batera pasatuko. Bueno, orduan, bitariko gauza bioitatik nahi duzuna zigiten, mm? E, desagertaraztea izendatzeleak normalean zuek nahiko arazoak izaten dituzue e, satikiekin egitzeko ba, gomendagarria. Eh? Ez ofenditu horrez eitzik, eh? Bueno, hori dugu dana biderbi. Beraz, minus 6x, ken lau, txikinago do bardin, amar, ken x. Horrein, dan alde batera, eta beniri berdin dit, e, zehaldik pasa ekizak positibo geratuko dan lekura edo ekizak negatibo geratuko dan lekura. Vale? Oitura moduan, beti positibo geratuko den lekura, hobeto. Eta kasuetan gainera, denez eskumara pasatzea, eta normalean eskumatara eramen erabanez gauzak, Ei, ez da e... jartzen zari epizkatu dudia, edo emoten da hori, ba, eskumatara pasako dugu. Bai, beraz, minus 6 ekiztaken lau, bestaldera pasata, Geratzen da, gei ez, beraz, amar kenekiz, gei sei ekiz, gei lau. Hau, simplifikatuz geratzen da, 0, txikinago doberdin, eta da, bostekiz, gei, amalau. Orduan, metodo honetik, honekin, guk seitzen dugu. Aparte, hartu, bostekiz, gei, amalau, berdin 0. Ebati, bostekiz, berdin minus amalau, ekiz, berdin minus amalau, bosten vale? Eta hori marra baten ipini. Zuzen errealea. Markatu. Txikinago do bardin agertzen denez, puntu baltza izango da. Vale? Eta markatzen dugu, minus amalau bosten. orain hartzen dugu, amengo balio bat, eta amengo beste bat, eta amen ordeztuta, ipiniko dugu, ze zeinua duen balio horrek. Hau da. Minus amalau bosten baino txikiagoa dan bat. Minus mila. izan beldur hor, eh? Beraz, minus mila ipintzen badugu, goek ordez, minus bost mila gehi negatibo moten dau, beraz, ikor negatibo bat ipintzen dut amen. Eta, minus amalau bosten baino gehiago, adibidez, zero. Ba, zero bider bost zero, gehi plus, bale? Eta orain, etorri bigara ona. Eta irakurri behar dugu. Honek, bete behar duena zer da? Ba, hause, izan behar da, handiago edo bardin, zero baino. Bai? Edo zero, izan behar da, txikinako edo bardin, hori. Hau da, noiz dan positibo, nahi du joakien. Noiz dan positibo? Amen, eskumaldean, beraz, hause dana da horren soluzioa. Vale? Vale. Bigarren mailako maiako ekuazioa. Berdai, x karratu gehi lau x, berdin 0. x apiez gai komunatara, eta geratzen dira, x 0, eta x gehi lau berdin 0, beraz, x berdin minus lau. Beraz, bi hauek, marra baten ipiniko ditugu, 0, eta minus lau minus lau, minus ama lau boste baino txikinagoa danez, minus lau. Bale? Horain, ez denez agertzen bardinamen, puntu zuriak izango dira. Eta horain, nun da txikinagoa? Hau, zero baino, da. nun negatibo nahi dugu jakin, ez? Bueno, Hau, balioak emonez eta ordestuz aldugu kalkulatu. Eta mongo dau, amen plus, amen minus, amen plus. Bale? Baina, bigarre maiako polinomioak, ba, grafikoki adirazten baditugu, geratzen dira parabolak. Eta parabolak, x karraturen koefizientea positibo bada, honen moduko adira, eta x karraturen koefizientea negatibo bada, hola nik zabaltzen dira. Beraz, zeintzu dira ikurrak, ezeinuak, ba, amengo goiko aldean dagoen ez plus, amen minus izango da, eta men plus. Eta x karatu negatibo bada, izango da, minus amen, beko partian dagoelako, amen plus goian dagoelako, eta men minus behian dagoelako. Kaso honetan, x karatu positiboa denez, badaukaguz, plus, aldugun barrastu lanik, eh? Plus, minus, plus. Beraz, bai ordeztuz, edo bai paralobaren biltartez, bietan, maiko da bateaz, eh? Urtetan dago bardin. Eta, ze sati hartu behar dugu? Ba, etorten gara berri du. Ekuaziora, eta erakusten dugu. Nahi dugu hakin, noiz dan, hau, txikinago zero baino. Beraz, noiz dan negatibo. Noiz da? Bien artean ez, hau zedan. Ba, orain, sistemaren soluzia zizango da? Ba, behiratzea, marra bietan, zeintxuk puntu dauden, bietan markata. Bertotik, ona, minus amala bosten bai sartzen da, eraz, kortxete, baina 0 ez da sartzen beian zuria da olako. Eraz, hau da, inekuazioanen soluzioa. Eskatuko baneban, multzoeran eran, goratu. Non, ba, minus amala obosten txikinago do bardin, kortxete da lako, x, txikinago, parentesia da lako, 0. Bai? Espero te arregle, te la niñez